bosgarren motako ariketetan puntuak oso errez lor dezakegu. Hortarako jakin beharrezue lasai egiten eta emaitzak simplifikatzen. Hori ez egoaztu behar. Horran goazen egitea, Hemen bai lortu ezakegula puntu oso bat. Goaz ikustea, batuketa. Horran, batuketa horietan zer egin behar dugu? Izendatzaileak berdinak jarri. 15 eta 10. Zein da multiplo komuna txikiena? 30, ezta? 30 eta 30. Zerrekin bidertu dut? Bider bi. Goiko ere bider bi. Zerrekin bidertu dut? Bider iru. Goiko ere bider iru. Zenbat gelditzen zaigu? Batutzen dira zenbakitzaileak 13 eta izendatzaileak berdin uzten dira. Lehenengoa egin dut. Bigarrena, berdin, egin behar duguna da, izendatzaileak berdinak jarri. 18 eta 9. Noiz koiziditzen dute biak, noiz da multiploa, 18an, ez da? 18, 36, 9, 18, 27, horren, 18. Zerrekin bidertu dut? Ez dut mugitu, bider bat egin dut. Goikoa ere bai, bider bat, 11. Zerrekin bidertu dut? Bider bi. Goiko ere bider bi, 10. Zenbat hau? Kenketa egin barko dut. 11-ken 10, bat bakarra. Eta behan, 18 den. Eta ez dut simplifikatu behar. Kaso honetan, biderketan, badakizue bidertzen da, izendatzailearekin, eta goikoak zenbakitzailearekin. 5 bider 3, 15. 8 bider 20, 160. Beren hau, simplifikatu dezaket. Hola jartzen badut, gaizki emango diate. Puntuak kenduko diate. Orduan zer egin badut, biak zeinekin zatitu behar dut. 5ekin. Orduan, 15 zati 5, 3, hau erresa da, bekoa, 160 zati 5 egin barko dut. Orduan, 160 zati 5, bider 3, 15, bat, 2. Orduan, 32 gelditzen zait. Simplifikatu ezaket, hau ezin da irukin egin. Orduan bukatu da. Oraintxe bukatu dut. Urrengoa. Zatiketa bada. Zatiketa, bidertu behar da, olatua edo u forman. Bidertu. Orduan, 7 bider 4, edo 4 bider 7, 28. Horrela ingo dugu. Orduan, jarriko dugu goian, 28. Eta oan, bekoa. 3 bider 2, 3 bider 2, 6. Hau da emaitza, oraindik ez dugulako simplifikatu. Biak bikoitiak dira. Horren egingo dugu zati 2. Goazen zati 2 egitea. 28 zati 2, 14. 6 zati 2, 3. Eta orain, bai dago bukatuta. Lehenaz. Goazen, 6garrena egitea orduan. Ariketa hau, pixka bat zailagoa da. Hemen eraiketa kombinatuak sartzen dira. Eta ez da egiten batuketa bat edo kenketa bat bakarrik, baizik, behen kombinazioa. Goian, ariketan zer dugu? Hemen zatiki bat eta hemen beste zatiki bat. Eta tartea, hemen, hau da importantena. Zergatik erdian dagoelako. Orduan, gu bihurtuko dugu zatiketa moduan. Egingo dugu, 3 laurden, jarriko dugu 3 laurden, zati 5. Eta ondoan, gehi 2. Orduan, hasiko gara. Nola egiten da zatiketa? 3 bider 6. 18. Hemen jarriko dute. Eta 4 bider 5. 20. Zergatik jarri dut behan? Zer simplifikatu ezak edalako. Orduan, 18. 20-ren egin daiteke zati 2 bietan. Orduan, atatzen zen, 9 eta 10. Orduan, jarri berdian, 18-ren jarriko dut, 9-ren gehi 2. Orduan, hau, bihurtu dut. Hontan, eta onkiota simpleagoa dugu. Gogoratu zaitezte, beste modu bat egiteko zuzenean hemendik onera da, 3 bider 6 iskenekoak bidertu, eta erdikoak behan. Jarraitu ezagun. Zer egin behar dugu hemen? Izendatzaileak berdina jarri, honi bat jarriko diot.
multiploa 10 da, 10 bider bat, ordan 9 bider bat, bat bider 10, ordan 2 bider 10, hogei. Eta gelditzen zaigu, 29 10-en, eta hau ezin da simplifikatu. Ordan, hola bukatuko da. Bek honetan, dugu batuketa bat eta keiketa bat. Ordan zer egingo dugu? Jarriko dugu dene izendatzailea eta berdina gainea. Jarriko dut? Berdin. Zein da 3, bat eta 6-ren multiploa? Multiplo komuna? 3, 6, bat 2, 4, 6, 6. Denei 6 jarriko diot. Eta hasiko gera. 3 bider 2, goiko ere bai, 2 bider 2, 4. Bat bider 6, oran, 5 bider 6, 30. Eta 6 bider bat, 5 bider bat, 5. Eta egingo dugunaren, batuketa eta keiketa. 4 gehi 30, 34, ke 5, 29. Eta hau ere ezin da simplifikatu.